Elkarrekin egin dugu bizitzako bidea. Zugandik jaso dut nik gaur eguna izena. Bion artean idatziko dugu historio bat. Euskaldun honen etorkizuna. 10 urte esperientzia astezinak eskaintzen. Gazte bilbotarren zarea euskaraz euntzen, koloreztatzen. Arrapazanken doinuan belaunaldirik belaunaldi transmititu da, parte hartzea sustatuz eta sormena bultzatuz. Etan barrena entzun ditut milaka berba. Zen moduzkoa izan da esperientzia, hau da, 2009an parte hartu nahi izan zenuten, eta hainbat urte eman dituzu epaile moduan, irakasle moduan, aurten irakasleetako bat izango zara, epailea bebai, bideoklipa, abestia, letra, dana, ze sentitzen da proiektu baten barnean, hainbesteko indarra eukitzean edo? Nik uste dut proiektu berba formalegia dela, ez? Nik ikuste dut hau familia moduko baten, ez? Hainbeste urte ja haben alkarrega segonda, sugaz baby izan nintzen, ez dakit abesti bat egiten, ez dakit zein urtetan, da niretzako da familia bat eta bueno, sentimentu eski ez dakit zelan azaldu, baina bueno, ja parte eta gero eta bueno, aurtone eukidote parte hartzeko bai kantuaren sorreran, bai eta bueno, aurreko urtean ez, epaimaikide moduen, irakasle moduen eta niretzako da bueno, bizitzea hau, Arrapasan den hau, bizitzea tope-tope da, ez? Geroan oraina marraztuko doko bezerik, zuzara eta gugara elkarrekin. Urtero legez, aurten Arrapasan kanta sortu eta grabatu eginda. Oraingoan, iazko zirkuituan irabazle izandako Jonathan Yelamos izan da protagonista nagusietako bat. Berarekin batera, Zea Maiz eta Enkore taldeetako Aiora eta Sabiju ibili dira kantuan, baita Iker Bila abeslaria ere. Bestetik, Oian Abartra bertsolaria kolaboratzaile gisa aritu da. Abesti alaia eta dantzagarria benetan. Mesten dut bide malkartzu hontan, nene alboko itzara dut euskara kalean, Zaratek dut iziltzeko premia, zure Espainetan itzen bat irtetzear dagonean, ez dugu beldurrik ez, Bilbon kalduri euriak duen sarma berezi horren morroi, ez gara ezer elkarrekin ez bagaude, hizkuntz honek baititu gure bihotzak bere alde. Iaz parte hartu zenuen, aurten bebai izena eman dozu, Arrapasanken parte hartzeko, aparte bebai, badakigu Izarra kalean programako irabazlea zarela, telebistan ezaguna egin zinen, eta orain, Arrapasankeko 10. urte hurreneko abestia kantatzen agertzen zara, zeu kantatzen duzu, eta gainera bideoklipean protagonista bebai. Uste guzu zure bizitza aldatuko dela hemendik aurrera edo? Inor daki, hori depende jende antzuten duen ala ez, eta gustatzen zaioan ala ez. Eta bebai kontatu diguzu, iaz lagun bat egin zenuela Arrapasanken bertan, galetan, kastinetan, entxegutan, ezagutu zenuen pertsona bat, eta aurten lagun horrekin parte hartuko duzu, ezta? Zelan okurritu zitzaizuen elkarrekin kantatzea eta gainera, badakit zuek sortutako euskarazko abesti bat kantatuko duzuela. Zelan izan da prozesu hori, elkar ezagutu zenutenetik, izena eman arte? Jende askori ezagutu nuen, baina elkar kontaktuan euki genuen, eta hasi ginen geratzen gure etxeetan jotzeko eta abesteko kanta normalak, eta gero berriz entzun genuenan Arrapasank 10. urte hurrena zela, eta erabaki genuen apuntatzeko biak eta abesteko guk egindako euskarazko abesti bat. Eta 1000 euroko saria irabazi ezkero, zertan gastatuko duzue? Erdia banatuko genuke eta hori ez dakit, musikako zerbait, fijo. Bale, eskerrik asko Jonathan. Egingo dugu euskaraz bilbotarro. Begiran zazu, esan maiten hauzula, ez naizera.
behar zaitut nireki Euskal